Naiz irratian, bigarren kafea. Egun onda izuela entzule, astea hasi dugu eta bagatoz beste astelen batekin, ea etzaigun maldagora egiten edo behintzat ez gehiegi. Maldagora ez dakit, baina duela 23 urte Euskal Herrian baldan bera hasi zen behi haragiaren salmenta, behieroen gaixotasunaren lehen kasuak azaldu baitziren Nafarroan. 2001 urtarriaren 22an eman zen aditzera kasua, naiz eta bi animaliak 5 egun lehenago hil zituzten, eta Euskal Herritarrak lasaitzen saiatu ziren kontsumoak behera egiten zuen bitartean. Sarritan galetzen dio nere buruari, egin izote da bilen dena azkarrekin. Sarritan galetzen dio nere buruari, egin izote da Gaur community managerren nazioarteko eguna da. Hauek haren bezeroak dituen harremanak kudeatzeko ardura dute, bai markekin edo jarraitzaileekin ere. Sare sozialak, elkarrezketak, egin beharrak eta beste hainbat ardura antolatzen dituzte. Hau ikusita joko bat proposatuko dizut. Ea esaten dizkidazun gaurko egunarekin zerikusia duten eta community managerra izan duten edo izan zezakeeten pertsonak. Ados, bale, hasiko naiz. Honek ziur alakorik behartzuela kontzertutik kontzertura dena antolatzeko. Gaurko egunez, Evanescence talde ezagunaren sortzaileetako bat jaio zen 1980 urtean. Ben Moody. Benjamin Robert Moody edo esan bezala Ben Moody abeslari, kompositore, multiinstrumentista eta musika ekoizle estatu batuarra da. 1985ean sortu zuen taldea Amy Leerekin batera. 2003 arte izan ziren taldearen parte eta 2004tik aurrera bakarkako bideari egin zion. Musikariek behar dituzte, managerrak beraz ziurrenik Steven Adlerrek ere izango zuen bat. Gaurko egunez jaio zen 1975ean eta Guns N' Roses talde estatu batuarraren bateria jolea izan zen. Steven Adler, Michael Coletti izenarekin jaio zen Clevelanden, Ohioan. Gaztea zela Guns N' Roses taldeko parte izatera gonbidatu zuten eta 2 albumetan hartu zuen parte. Drogomenpekotasunak ordea haren bidea eten zuen taldean, Stevenek ezin zuen bateria jo. Heroinarekiko eta kokainarekiko mendekotasun handia zuelako. Lankideek gelditzeko abisatu zioten arren Stevenek drogatzen jarraitu zuen eta horregatik bota zuten taldetik 1980ean. Ia 2 hamarkadatan heroinarekiko zuen mendekotasunaren aurka borrokatu ondoren Adler's Appetite taldea sortu zuen. Ondoren, liburu autobiografiko bat idatzi zuen amaren laguntzarekin. My Appetite for Destruction, Sex and Drugs and Guns N' Roses izena duena. Musikarietatik aldenduta ez dakit ondoren datorrenak managerrik edo community managerrik zuen garaiak akaso ez zuen horretarako ematen, baina gaurko egunez biziko balitz izango zuken. Agian beharko zuen bai, 1901 urtarriaren 22an hiltzen gaurko egunez Victoria Erresuma Batukoa.
Britainia handiko eta Irlandako erresuma batuko erregina izan zen 1837tik 1901 arte, eta Indiako lehen enperatriza 1876tik 1901 arte. 18 urterekin heredatu zuen tronua, aitaren aldeko 3 osabaizebak ondorengorik gabe hil ondorengoa idatzi zuen egun hartaz bere egunerokoan. Amak goizeko 6etan esnatu ninduen eta esan zidan Canterburyko hartzapezpikua eta Cunningham hemen zeudela eta ikusi nahi nindutela. Ohetik irten eta nire itxarongelara joan nintzen, kamisoiarekin bakarrik jantzita. Bakarrik. Cunninghamek abisatu zidan nire osaba gaixoa, erregea, etzela existitzen jada. Goizeko ordubiak baino 12 minutu geroago eman zuela azkenatxa, eta beraz erregina nintzela. Haren erreginaldiak 74 urte iraun zuen, hots erresuma batuko bigarren erreginaldirik luzeena. Haren erreginaldiari maiz Victoria arroa esaten zaio eta horrelako musika utzi zigun. Erregina atzean utzi eta telebistako ahots ezagunetako baten gara joango gara. Ahotsen erregetako bat izan daitekenaren gana. Gaurko egunez jaio zen 1933an Carlos Revilla ahots bikoizlea. 20 urte zituela medikuntza ikasketak uste erabaki zuen bere pasio handiari ekiteko interpretazioari. Irratietan urte batzuk egin ondoren 1961ean EXA estudioetan hasi zen lanean, harrezkero bere bizitza bikoizketa areto bati lotuta egon zen betiko. Bere espezialitate bat animazioa izan zen. Hainbat telesaien bikoizketak zuzendu zituen telebistan. Hala nola Sonic Futurama, Dinosaurus, Pato Aventuras, South Park edo Simpson darrak. Haren lan ezagunena Homer Simpsonen ahotsa izan da ziurrenik. Bueno, baina gaurko egunera itzuli beharko dugu. Ona, Euskal Herrira ez, gaur zozketa baten esperoan dago eta herritar asko. Bai, gaur gure eskuren tripontziaren zozketa egingo dute, aurten Unai eta Beñat Gaztelumenik egindako liburuskaren sustapenerako saldu da tripontzia, eta datozen orduetan izango dugu irabazlearen berri. Bueno, zenbakia izatez, jakin badakigu dagoeneko edo jakiteak dago. Bai, iritsi da zenbakia, eta nahi baduzue, oraintxe esango dizuet zein den. Badakigu Bilbon saldutako boleto izan dela. Bilbon saldutako boletoa izan da, eta sari irabazlea 19.000 eta 57. saria da. Bat bederatzi 057. Hori da. Eta bigarren saria 5.255. Pentsa, askotan pentsatzen dugu zerorekin hasitako zenbakiak ez direla honegiak, hau bigarren sariarekin izango da. Tira, baduzu zuen zenbakia, June, baduzu zuk zurea? Nik bai, baina, bueno, ez zaitokatu ikusi dudan ez. Lasai, guk ere badugu eta gure zozketa propio esku artean. Ander Zubilegaren bakarkako lanaren aurkezpen kontzertua ostiral honetan izango da, eta 2 sarrera dauzkagu zuen artean zozkatzeko. Striking beauty of your soul. The sky is in blue. Zozketa eta saioa oraindik gonbidatu askoko saioa izango dugu eta. Dona Apellaniz Nietorekin erresilientziaren inguruan arituko gara. Ea zer den kontatuko digu. Josune Belez de Mendizabalekin testamentua egin behar dugu, edo katuekin egon, edo ez dakit, etzaitargi geratu, inoiz etzaitargi geratzen, baina tira Josune Belez de Mendizabal asfaldiko partez bueltan da, sendatuta, osatuta, eta indar berrituta. Film eta telesaiak ere gomendatuko dizkizuegu, gurekin izango da eta Imanol González Gurrutxaga. Eta gure bizitzak errazten dituzten bazar eta hainbat dendei izena jartzen ere saiatuko gara, mugimendu honen berri emango digo Junek, beraz saio bat gonbidatu asko eta ez hainbeste denbora. Ilak 22 ditu gaur eta astelena da, ongietorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete eta gu hemen prest hurrengo orduetan zuekin bat egiteko.
Zuekin jaun Andreok June Romatet Ibarguren. June, egunon? Egunon. Hemendik galdetu digute, eta Goiuri osatzen etxian, bai, Goiuri osatzen etxian. Hemendiken besarka eta musu potolo bat, entzuten ari bada behintzat. Goiuri entzuten ariko zara, ez da? Jon Liz, eskerrik asko, azten olako astelena daukazuen bikote, animo. Bale, eskerrik asko. Ietxeako, bestik eztaneako. Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 707 du. 707 zenbaki polita, urtarriak 22. Hau ere kapikoa dugu, beraz, bakarrik faltako genuke, goizak 10 eta 1 minutu izatea, baina hori zai izango da dagoeneko, ze 10 eta 18 bidean da astelen buruzuri hau urtarriak 22 esan da bezala, gu hemen bi, Laister, 3 izateko moduan, ongitorri guztioi, naiz irratian zarete bigarren kafean. Se inunda y piensas que nunca toca la bala en tu pecho y asusta y todo parece que en unos meses sigues pensando que igual es tu culpa y tú mirando a todos lados por si alguien ha llorado y tus ojitos tan mojados no han secado y tú que tanto te mereces, no todos permanecen y no por ello no amanece, no florece. Pasó lo que tenía que pasar y no pienso hacer nada más. Tira, hementxe Valeria Castroren kantuanekin abiatu dugu gaurkoa. Asteburuan Valeria Castro entzuten ibili naiz eta ikusi dut kasualitatea gaur donapeian iznitoren playlistean ere Valeria Castro datorrela, beraz, gaur seinaletxoak egunon, Dona? Egunon. Ondo altzara? Oso ondo, bai. Bai? Pozik nago, gogotxu, ahotsa pixkatu urratua dakat, baina bestela dena orekatua dagoela esango nuke. Ahots urratua virusek edo ospakizunek sortu dute? Nik uste biek. Euskal bietatik, Bai. Ondo, orekan. Hori da. Maite duten tarteari helduko diogu, baina lehenengo txatari errepasoare eman barko diogu, Spiderman darre galdetu du, aupa egunon gaztiak indiokerrek, Carlos Bikoizketa munduko leyenda bat, bai, sekulentzun ditudan adaptazio on barregarri eta burutsuenak arenak ziren, genio hutsa. Gorkak egunon, aupa gorka, zozketa zeona, bai, laizere emango dizuegu, Andarzu Bilagaren zozketaren berri. Galditu digute hemendik, Goiuri osatzen etxean, bai, Goiuri osatzen etxean, eta momentuz gu entzuten dagoenik ez dakigu, beraz, hemendik bialdu diogu besarka eta musu potoloa, baina ez dakit jasoko zuen. Nire maite dut da igandeko planak, Tolosa, Niru Tabernan kontzertua, Tolosa beti maite dut, ara gorka, bani joatekotan izan nintzen, baina, asteburu guztia kanpoan pasata gero, oso gauza emozionanteetan ekinion igandearen azken txampari. Labadora pare bat, arropa garbitu, eta gero kontatuko dizuedan galtzerdi txukunketa prozesu bati ekinion. Oso gauza xelebrea eta ziurrenik 40 urtetara hurbiltzen ari naizela ere adierazten duena. Zeiune, zago zizuk esan beharrik, enik esango dut. No sei. 40 urte galtzerdik txukuntzen hasteko garaiare bada. 40 urruti dauzkat, baina, bueno. Koreografia oso ongi esan dute hemendik. Beti. Azen olako astelena daukazuen banik ez bereziki, egia esan, 3 kafe hartu ditut dagoeneko, bigarren kafe terdi egiten ari naiz, baina ez daukat astelen berezirik, beraz egon zaitezte lasai. Hementxe esan digute onatxe iritsi zaigu, Tolosako inauterietako kartela, eskerrik asko. Hortzaz eritzen du horrelakoen batean, ze inauteriaren usaina badario dagoeneko Tolosari. Hemeniken esan dute, animo Goiuri. Jon Liz, zen muz aitatxo galdetu dute hemendik. Aitatasunaren lehen kilometroetan. David Jon Liz, ederki gorka,
ederki, ostegunean berriro lanera. Beraz, haurtzaroaren edo aitatasunaren baja hori amaitzen ari da, edo akaso bitxan batan egingo duzu, edo, bueno, kontateko diguzu. Animo Jon Liz, bueno, bai, animo Jon Liz, hemen besteak laneango den bitartean, Jon Liz dabil, etxean ume txikiatekin goxo-goxo, eta animo Jon Liz. Ostegunean lanera joan bar balin badu, aizu, listo, joan dadila, goiuri manifiestate dio Jon Lizek. Ixilikio nahi, api bizitzen nahi aizta. Hemen, manifiestate dio. Maite duten tarteari heldu behar diogu, baina hortan hasi aurretik, zer eta Ander Zubilegaren kontzerturako zozketaren berri eman behar dizuegu, kantutzarronekin. Sky is in Bloom! Oraintxe izango duzue gure Instagramen kutsatxoa, baina hemendik, WhatsAppetik eta leku guztietatik erantzun dezakezue. Bida, Ander zuzenean dugu txatean, Ander, zalantzatxo badokagu kontzertuaren orduarekin, beraz hau argitu behar diguzu. Ostiral honetan urtarrilak 26 Tolosako Topik museoaren antzokian, leku zoragarria, bertan izango da Ander Zubilega, bere lan berria edo bere bakarkako bidearen lehen lan hori aurkezten itxasoan elurra eta tartean Sky is in Bloom bezalako kantu potoloak. Guk galdera bat egingo dizuegu eta irabazleen artean zozkatuko dugu sarrera bikoitza. Eta galdera honakoa da. Estatu Batutako zein hiritan erosi zuen Anderrek bere Gretsch gitarra flipantea. Kontzertu arratsaleko 8:00 izango da, Topiken, sarrerak Topiken webgunean, Ander Zubilegaren Instagram ere loturak segituan topatuko dituzue, baina guk sarrera bikoitza daukagu zuen artean zozkatzeko, beraz konta iguzue, bai hemendik esan da bezala, eta baita Instagramen ere, zein den Estatu Batuar hiri hori. Musikaren historian pixu haundia izan duen hiria, industria musikal oso indartsua izan duena, eta nolabait soinu propioa ere baduen hiri bat, oso hiri interesgarria bide batez. Asteazkeneko saioan egingo dugu zozketa, horrela denbora izan dezazuen antolatzeko eta sarrerak egokitu ez bazaizkizue, sarrerak erosteko, oraindik geratzen dira batzuk, baina, bueno, motel ere ezin zaitezkete ibili. Beraz, sartu gure Instagramen, bota hemendik, gure WhatsApp zenbakian, 688 725 telefonoan, zein den hiri Estatu Batuar hori, non Anderrek bere Gretsch gitarra erosi zuen, eta esango nuke gitarra hori bai ala bai egongo dela oholtzan. Orain, Ander Zubiega konta diezagula, zenbat gitarra izango dituen oholtzan. Gorka, baldin badakizu, akaso hemen ez duzu idatzi behar, ez dela mundu guztiak ikusiko du, baina gure WhatsAppera bota dezakezu erantzuna. June, berriro Gorka Sant Esteban itzaizkio tokatuko gure sarrerak, ez da? Bueno, ez da posible, mesez, beti Gorkak irazten du. Gauza bada, justu ere badela, alegia, Gorkak sarrerak erosi eta ordaindu askotan egiten ditu. Baina tokatu ere zenbat gonbidapen da, zenbat sarrera harrapatu dituzu 2023an Gorka. Zenbat, dozenatan esaiazu. Hemendik galdetzen didate, beste pertsona batek ere badakiela, baino ea erantzun dezaken berak. Julen Goikoetxea Orbegozo balin bada, ez da pentsatu ere. Bueno, Julen entzun dezu erantzuna. Gainera, Julen, uste dut egun horretan zu lanean zabiltzala, ordu horietan. Hori dakit nik behintzat, ez dakit? Bai, uste lanean egon gozela. Baina, bueno, esan lehengusuari, lagunari, beak parte hartzeko, Julen, hori ez dugu betatuko eta.
Tira, maite duten tarteari egingo diogu lekua, gerora gogoraziko dizuegu, eta egun hauetan ere bai, uztaia esan behar nuenik, baita nahi ere, urtarrilaren 26an, ostiralonetan, Ander Zubilagaren itxasoan elurra diskoaren aurkezpen mundiala, Tolosako Topikaretoan izango da, eta bertan egoteko sarrerak zozkatuko ditugu guk, sartu gure Instagramen, edo erantzun hemendik, ze hiritan erosi zuen Anderrek bere Gris gitarra. Ez da galdera erresa, baina askotan aipatu dugu hau Anderren entrevista egiterakoan, eta pista bat emango dizut, ni antxe nintzen Anderrekin, bere urduritasunak kudeatzen. June Romatet Ibarguren zeina zure maite duta, prest aldaukazu, ze badakituela tartetxo bat etzenuela prest. Mira, puelta asko mandiziot dere burua nola maite dutari gaur goizean, baina torri zait zerbait. Maite dut datorren asteburuan pasako ditu dela egun batzuk, nire Madrilgo lagu batekin aspaldi ez dudana ikusten, eta badakit berak maite duela Euskal Herrira etortzea, baina batzuetan ezin duela etorri, eta ni Madrilera gutxi mugitzen naiz, eta oso gutxitan ikusten gara, baina bada ezakit laguntasun bat sortu zena udaleku batzuetan Irlandan, eta laguntasun bakarra mantendu detena bidai hoietatik, eta hori, maite dut, eta urduri nago egia esan bera ona etortzeagatik berriro ere, badakit orain Bizkaialdean dagoela bikotearekin, eta urrengo asteburuan datorrela Gipuzkoarantz, beraz, pozpozik nago. Txori bat kolpatu da kristalaren kontra, nirekin diardu. Bai, badakizue Gorka Orbizuren lan berriak nolabait kolapsoa sortu duela Euskal Herriko sare sozialetan eta jendearen behar musikaletan antza, eta Gorka Orbizuk bere birare argitara eman du, jakinarazi du zein izango diren lehen kontzertuak, eta aztoratuta da dira Euskal Herria kontzertu horietarako sarrerak erosteko. Intxaurrondo kulturetxean abiatuko du Donostian, otsailaren 23an, Gaztea saritan izango da 28an, Gasteizko Kubiken, Iruñako Zentralen, Madrilgo Joi Eslaban, Bilboko Kafeantzokian, Miarritzeko Atabalen, baita Barcelonako Paralelen, eta Azpeitiko San Agustin Kulturgunean ekainera bitartean argitara eman dituen lehenengo 10 datak dira hauek, baina, pentsatzen dute, sarrerak erosteko dagoen zoramena antzekoa izango dela bera kontratatzeko, beraz, honen berri izateko gehiegi ez duzue behar, nahiko errestopatzen du edonora sartuta ere Gorka Orbizuren inguruko berriren bat. Esan dizuegu, Tripontziaren sarituen zenbakiak badakizkigula dagoneko, aipatu dizkizuegu, baina orainek ez dakigu nor izan den zorionekoa. Hori da, badakigu Bilboko Aldezaharrean saldu dela zenbakia, 19,057, baina oraindik ez dakigu nor den saritua, eta, gaur ez baldin badugu jakiten, urrengo egunetan jakingo da, beraz, abixatuko da. Hortxe jakingo du Laster zein izango den, eta aukera balin badaukagu, arekin izketan aritzeko tartetxoare hartuko dugu. Dona Pellaniz Nieto, zein da zure maite duta? Ama. Jesus Maria eta Jose. Asko maite dut, zuenera natorrenean furgonetarekin, eta Tolosak nolabait uzten didanean ateparean nere tokia. Ia niretzako nere tokia da, zuen kristalera hortan aparkatzea, eta gaur gertatu zait, beraz horrekin nator. Eta esan behar dut, maite dut tarte honetan, eskerrik asko, eta maite dut ere, hemen kablearekin egin dezuen apainoa, eskerrik asko, ez beti liatzen nintzen kableekin. Zugatik egin dut duna. Eskerrik asko, benetan, asko eskertzen dut, beti trabatu egiten nintzen, eta mundu guztia trabatzen da. Asko baloratzen. Just for you. Idazten diogu. Aizue, nere maite duta, asteburu ederra pasadut, kuadriako lagun batekin, ezkenekin oso ondo asteburuan afaritxo bat egin, zer egin, eta azkenean eguraldi hona zegoela, eta igual eskiatzea joango ginela, eta, egia esan, maite dut, bi ume ukita ere,
oso ondo moldatzen diren matrimonioak, batak eta besteak ondo moldatu zaten dudanean, ez dut esaten nire lagunak asteburua bakarrik nirekin eskiatzera etortzeko aukera izan duelako, baizik eta badakidalako, kontran ere askotan ondo antolatzen direla, nire lagunak bi umeak zaindu eta bere emazteak bere planak egiteko, eta gauza ederra iruditzen zait planak oso tasunean egiten dituzten bikote horiek bi umerekin, baina gauza oso nahi iruditzen zaite bai bakarrik egoteko eta beraien lagunekin bakarkako planak egiteko tarte hartzen duten bikote horiek, eta noski hemen ez dago epaiketarik kontrakoa egiten duten entzat, baina bai maite duta niretzat oso sasungarria den hau egiten duten horientzat. Hartuzuk tartea zure lagunekin egoteko eta ni geratuko naiz umeekin, eta alderantziz hartuzuk ere bai. Eta horrekatua ikusten dudanez, eta ondo antolatzen direla ikusten dudanez, oso dut maite, ze beste izango zen, batak ikaragarrezko privilegiak ukitzea eta nahi duena egitea eta besteak ez, baina ez da kasua eta hori ere maite dut, benetan zentzuz egiten dutela eta ondo egiten dutela, eta gero elkarrekin noski ere, umeekin plan mordoa egiten dutela. Eta joan gara, autokaraban hartu duta, nire lagunaren autokaraban hartuta, biok asteburu pasa, eta egia esan earkibiligea, parranda xelebre xamarra egin genuen, jende xelebre xamarra topatu genuen jakan, eta egia esan oso asteburu polita izan da, eta hori da nire maite duta, eta baita, atzo, pixkate teleleak eman zidala, eta hasi nintzen kaltzontzio zarrak eta galtzerdi zarrak botatzen, eta bide batez galtzerdiak erosi dudan nola apal txikiak dituen xesto batean koloreka eta formaka banatzen mendiko galtzerdiak, beltzak, txuriak, koloredun pixkat happy shocks giro hauetakoak, bai, eta poliltxa bat bete dut, dagoeneko ustelak zuden, gomak estutzen ez duen eta galtzerdi, eta kantzontzio oso zahar eta oso kutreekin. Biharko argazki bat ini, ez dut ulertzen argazki bat ze galtzerdiena. Doket bat poltsa osoarena. Horrek balio bat dizu Jon Liz, bialiko izut. Eta Jon Lizek dio, nik galdera tekniko bat, zenbat bide desberdinetatik duzue txata, esango nuke guk emisioa Twitch, YouTube, Facebook eta Ixan daukagula, baina Ixak ez duela txata onartzen edo txataren aukera ematen, beraz gurekin komunika zaitezkete bai Twitchetik, bai YouTubetik eta baita Facebooketik ere, esango nuke Facebookek ere ematen dizkigula txateko mezuak. Uste dut baietz, esango nuke baietz. Ordenazio mota berriaren argazkia, Jon Liz, hori txukun atera eta bidaliko dizut. Goizeko 10:24 minutura goazen honetan, zuzenean naiz irratien hemen bigarren kafean, erresilientziaren inguruan hitz egin behar dugu Dona Peianez Nietorekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Pozo oscuro cuando te alejaste. Me costó sudores sacarme de allí. Todos los callejones llorando cruzaste. Erresilientzia. Aipatzeko lanak ematen dituen hitza. Bai. Eta, kontzeptu bezala oso interesgarria den kontzeptua. Horren inguruan hitz egin nahi digut honak, eta egia hor badagoela letra bat, pixkat sartzen dela gogor. Bai. Erresilientzia hori ez? Bai, nik uste dut. Jendeak resilientzia, nastu egiten dugune. Bai, niri asko gustatzen zait, eta uste dut horregatik gustatzen zaidala bereziki, resilientzia horre egiten dugulako enfasi bat, eta... Euskeraz, erresilientzia. Esango nuke horrela azentuatu beharko genukela. Erresilientzia. Erresilientzia, oia. Eta, kontzeptua oso interesgarria da, nik uste dut hemen, gizartean askotan nahastu egiten dugulako aguantatzearekin edo aurrera jarraitze hutsarekin, eta erresilientziak badu nolabait egoera zaien aurrean, topatzen dugun egoera zaien aurrean garatu dezakegun edo nolabait hartu dezakegun gaitasuna delako, edo bai, nolabait eta ez da inbeste egoera zaio horretatik aurrera ateratzea edo aurre egitea, baizik eta egoera zaien aurrean egokitzeko
ezbeharrak gainditzeko, suspertzeko eta esperientzia agian negatiboak izan daitezkeen horietatik ikasteko eta emozionalki gure burua indartzeko. Eta niretzako hor dago gakoa, ez? Ikasteko aukera ematen digulako esperientzia negatibo txar edo ezbehar horiek eta hortik gure burua indartzeko. Baina ez indartzeko korazak jartzen, hori da. ez? Ez estoizismoaren... Hori da. Ez da, hau berdin zait, eta aurre egingo diot, eta begira ze indartsua nahi zen, nolabait honek ez didalako kalte egiten, guztiz kontrakoa da. Honek min ematen dit, edo honek zauritu nau, zaurituta nago, eta zauri hori sendatzen ikusten, zaintzen ikasten dudanean, ni hor indartu egiten naiz. Esan daitekin nolabait metafora bisual bat egingo bagenu, zubi bat joan da lausotzen eta urak kolpatzen du, eta hor trinko urarekin presa bat egingo luken zubia, ez zela resilientea, baina ura iragazten uzten badu eta hor sendotzen baldin bada, badela gehiago. Adibidez. Alegia, mina transitatzearekin edo lotuta dagoela, ez? Neri asko gustatzen zait, eta Instagramean jarri dut, edukando la emozionen kontuan jarri dut, argazki bat zeina zirrikitu batetik, nola esaten dago, asfaltoko zirrikitu batetik ateratzen den lore eder bat, ez? Edo, bueno, ederra kontzeptuala da, eta bakoitza edertasuna ikusten du edo non, ez? Baina bai, lore bat, agian hor atera beharko ez litzakena. Edo beste irudi bat etortzen zait neri burura, landare batek ez duenean jasotzen, zuzenean argia nola bilatzen duen argi hori, ez? Eta nola hor moldatu egiten den, eta bere gaitasunetetik kanpo, beste gaitasun indartsuagoak ateratzen dituen behar dun hori lortzeko. Eta hori da pixkat erresilientziaren kontzeptuak ekartzen diguna. Askotan, bizitzan nahastu egin dezakeguna, hori, aurrera jotzearekin, aurrera egitearekin, eta nola baitor ikasketa bat ematen ez denarekin. Eta hori da, pixkat ezberdintasuna, ez? Erresilientzia ez da presioa jasateagatik, ez da oztopoak gainditzea bakarrik, baizik eta esperientzia indartuta ateratzea, eta indartze horrek badu emozionalki gure burua sostengatu ikasi eta zaintzearekin. Eta niri horrek atentzia deitzen dit, eta oso baliagarria iruditzen zait. Daukat gordea, errorik ez da ordea, nire zauria ez da zurea, iuna daukat gordea, errorik ez da ordea. Zaila da, baina erresistentzia eta erresilientziaren arteko muga hori garbi izatea. Nik entzun dut, hau uste dute badela kontzeptu bat, ez azken ospasei urtetan bere biziko, pixkate ezagutza edo hartu duena, pixkate presenteago dagoena gure diskursoetan, ez ikaragarri, baina hor dago, eta inoiz nik entzun dut, ni oso pertsona erresilientia naiz. Eta esan dut, pentsatzen dut, baliteke baietz, baina garbi ote daukagu ez zer den erresilientzia hori, erreparatu aldituzu zauriak, eta zauri horiek sendatuta ote daude, edo hor daude benda bat jarrita hemendik urte batzutara min ematen jarraitzeko prest. Ez dakit, igual interesgarria da erresilientziaren kontzeptuan ondo murgildu eta ondo ulertzea zertaz ari garen, ez dona? Hori ere jakitea zaila da. Gure burua ezagutu behar dugulako eta entzun eta pixkat ikusi, ez? Askotan erresistitzen egon gaitezke eta hori ere izan erresilientziaren parte bat, ez? Baina parte bat izan behar du. Azkenean erresilientziaren ezaugarrietan dago autoezagutza eta askotan resistentzian gaudenean ez gaude gure burua entzuten. Resistentziak asko nekatzen du. Eta resistitu badezakegu egin batean, eta hori funtzionala izan, eta onuragarria izan, gaudenean etengabe erresistitzen, askotan hor gure burua nekatu egiten, gure burua, gure gorputza, gure dena nekatu egiten da, zauritu egiten da, eta hori zaintzeko entzun behar da. Orduan, erresilientziak autoezagutza eskatzen du nolabait. Ere bai,
hori nolabait emozio horiek, bizitzen ari garen emozioak, sentimenak, sentsazioak, zilegi egitea. Eta zilegi egiteak ez du esan nahi, jazta, triste nago eta listo, baizik eta tristura hori zaintzea adibidez, edo min hori zaintzea. Orduan, autoezagutzarekin amatxo maitia, ataskatuta nago gaur. Autoezagutzarekin bat, nolabait, zaintza ere badator, ez? Gero honek eramaten gaitu ere bai nolabaiteko baikortasunera, eta hitz hau esatet kontu handiarekin gaina hitz egin dugu hemen, ez? Nolabait baikortasunaren inguruan, baikortasun ez toksikoa nolabait dela gure burua entzutea eta horri nolabait, ez dakit, hori, zilegi egitean nola gauden horrekin, ez esatea, bueno, jazta, ondo nago, ez? Eta ondo nago horren atzean, pues dago, igual, lur jota gaudela. Orduan, baikortasuna nolabait, erresilientziaren barruan ikusten da, egoera zaietatik ere indarra atera dezakegula, eta nolabait ere argia dagola. Eta argia batzutan ez da guk nahi dugun argia. Agian beste bat da, baino egon daiteke, ez? Eta niretzako oso garrantzitsua dena da, gu nolabait bersortzeko aukera izatea. Desikasteko, lurra jotzeko eta horrezateko, bale, agian beste ni bat atera behar da hemendik, ein batean, esparru batean, ez? Eta hori da erresilientziaren parte, ze askotan oso zurruna garenean gurearekin, ez, listo, hau egingo dut, honela ez naiz aldatuko, ez dut aldatuko, nire ikuspuntua ez dut moldatuko, hor erresistitzen ari gara. Eta ez gaude resilientziaren ez dakit nolabait alde hori ikusten, ez? Esatea agian moldatu egin behar dut nire ikuspuntua edo beste esparru batzuk hortikan ikasteko eta ikusteko ere beste bideak daudela eta beste mundu bat dagoela ere bai. Zuek, dituzue esperientzia resilienteak? Edo horrela katalogatuko zenituzken esperientzia batzuk? Zaienan eretzako da, lehenik aldarrikatzen nuen muga hori ondo identifikazia zuregan, ez? Esango nuke uste dut iraganean ez eta orainaldian baietz, eta hitz egingo dut suizidioari buruz. Nik 19 urten nituela, karrerako bigarren kurtsoan nire bikote zenaren anaiak buruaz beste egin zuen. 13 urte zituela eta oso horra izan zen kudeatzeko denontzat, nire bikote zenarentzat, ni baino pare bat urte gazteagoa zen, haren familiarentzat, nire ere hor, ez dakit, indargune egitearen, ez dakit, pixka batzutan ere gaizki ulertzen dugun toki hori egokitu zitzaidan, eta nik oso gaizki pasa nuen, baino inoretzegoen kezkatu egin nigatik. Gaur egun igual argiago daukagu ez, zaintzaia nork zaintzen duen, haren kontzeptu hori, baina duela ia 20 urte, hau ez zegoen hain garbi eta suizidioaren inguruan ere, kaso gutxiago genekien edo lanketa gutxiago eginda zeuden, ez? Eta nik gogoan dut gaizkilo egiten nuela, bisioak nituela, horrelako heriotz bortitz baten eta ulertu nahi horretan oso gaizki pasa nuela, baina ura igaro zen, eta handik 12, 13, 14 urtetara bileratxo bat izan nuen ezagun batekin, haren anaiak buruaz beste egin zuen eta bera hortze bilen pentsatzen ikusentzunezko bat egin nahi zuela, bera anaiaren lagunen testigantzekin edo nolabait omenaldi moduko bat, eta nari zitzaidan kontatzen, eta olako batean saiatu nintzen hasten kontatzen, nolabait ulertzen nuela bere egoera, nik ere suizidioaren gaia gertutik bizi izan nuelako eta esaldia ezin bukatuta, negar arnasestu batean hasi nintzen, eta buelta matea kosta zitzaidan, eta konturatu nintzen, hau etzegoen landuta. Hau, horre, lehen aipatu dudan ez, benda bat, partxe bat jarri duzuni, ala egokitu zen, momentu hartan lehentasuna ez ote zinenzu, ez omen zinenzu,
eta orduan hor pixkat geratu zen, besteen zaintzan murgilduta gaia. Eta orduan hasi nintzen, pixka bat ura lantzen. Duela 2 urte, inoiz hau irratian kontatu dut, nire gertuko lagun bat, kuadriako lagun batek buruaz beste egin zuen, eta sentsazioa daukat min hori beste modu batera transitatu dudala, beste modu batera igaro dudala. Ez dute pixkat modan dauden esaldi horietako bat erabiliko, ez dute esango indartsuago atera gara hortik eta horrelako mierdarik, baina egia da indartsuago atera naizela ontatik duela 20 urte jasandako antzeko egoera mingarri eta batez ere ulertzen zaila zaigun hortatik, ez? Heriotz guztiak dira mingarriak gertu badituzu, baina heriotza beste pertsona batek aukeratzen duenean, uste dut oraindik hori ulertzea gehiago kostatzen zaigula eta niri asko lagundu didala lagun hau ez epaitzen, haren erabakia nolabait ulertu eta nire egin nahian eta errespetatzen, ez? Horrela izan bada, mierda bada, baina horrela da eta beste modu batera igaro dut, mina sortzen du, baina esango nuke goera hau resilienteagoa izan dela duela 20 urte bizitako ura baino bai. Bai, oso interesgarria da hori ez, nola momentu bakoitzean gauden ditugun gaitasunekin egiten dugu aldeguna, ez? Horregatik askotan, eta nik uste gizarte hontan oso asko baloratu izan dela, eta baloratzen da oraindik ere egoera zaien aurrean nolabaiteko hori armadura bat jartzea, eta aurre egin behar diogu, eta aurrera goaz, listo, ez? Mina entzun gabe, barruan dugun hori entzun gabe, eta zure kasuan Asensio hor argi ikusten da nola aurre egitean, bizitzarekin aurre egin behar da batzutan eta ederra da, baina gero zauri hori ikutzen dugunean berriz ere, ikus dezakegu hor landu gabe dagola edo zaindu gabe dagola, eta agian orain dela 2 urteko zure gaitasun horiekin beste era batera trantsitatu zenuen, zuk esaten zuen bezala, min hori nolabait ikusten, ulertzen eta zaintzen barruan zenun guzti hori. Isiune hau zaintzen, ta orain hemen. Isiune hau zaintzen, enuen jakin hobeto egiten. Orain digogoan nola utzi nintzen, Zuk June, ez dakitolako esperientziaren bat dezun? Nik bai, hain bueltakan ebilela horrekin ere, nik ere bizitu nuen suizidio bat nire adineko lagun batekin, eta eukin nuen tartetxo bat nik nire dolua edo pasatzeko, baina egia da ere azkar pasa behar izan nuela nire oso gertuko pertsonaten lehengusina zelako. Eta kostazitzaigun pertsona honek bere buruaz beste egin zuen toki batetik salto eginez, baina toki hori egunerokotasun batean ez dugu pasatzen, baina bai gertu dago. Eta hasiera batean kostazitzaigun eta landu behar izan genuen asko berekin hortik pasatzeko aukera izatea, eta ez izatea izugarrizko buelta eman behar diogu toki honi, toki hau pasatzeagatik. Eta bai euki genuela momentu bat hor oso zaila guk inentxi behar izan genuelako gurea, bai beste pare batek ere bera ondo egon zedin, baina nik gehiago nuen buruan, nik laguntasunekin euki nuen arazoa justo gara hortan ere, eta izan zen kuadriatik bota ninduten, ni beste batekin. Eta momentuan ez nuen onartzen edo bota nindutenik, zen, ez ni joan naiz edo ni utzi dut kuadrilla, eta kostata iritsi nintzen konklusiora, ez ni bota egin nindutela, eta kostata ulertarazi nion beste pertsonari ere bota egin gintuztela. Eta zaila izan zen bide hori egitea, ze hasiera batean bazen nola galduko genuen laguntasun bat, edo nola botako gintuzten gu kuadriatatik, zer egin dugu gaizki, eta hori, muro bat jarri genuen hor, eta ez gintuzten bota. Eta pixkanaka beste lagun batzuk eginez, eta haiekin hitz egiten, niri kostatu zitzaidan konturatzea, besteari oraindik gehiago, eta bai izan zen, gu gonbidatu gintuzten joatera, bota gintuzten, eta izan zen lan bat oso zaila hasiera batean, baina orain egia da, laguntasunen bat galduz gero erresago ulertzen ditela zergatia, edo nik egin duan zerbait gaizki, edo ez, eta momentuan ez genuen ezer gaizki egin guk, ez genuen behaiekin bat egiten, eta egia da
hortik aurrera ni oso pozik nagoela bota gintuztelako, eta izan da konklusio batea kosta zitzaidan ulertzea eskerrak bota egin dutela hortik, baina bai momentuan oso zaila izan zen bizitzeko. Ez dut, klabe batzuk atera direla zure esperientzia honetan, Junez, badago bizipen hori, ez? Momentuan zaila izatea, mina egotea, baina nolabait denborara, bai ikus dezakegu, ez? Perspektibarekin, hor ikasketa batzu daudela, nolabait indar emozional eta pertsonal bat dagola, autoezagutza bat, ze gertatu da, nola jarri limiteak, gauzak onartzea, ez? Da nik uste horiek direla nolabait erresilientziaren aspektu batzuk oso importanteak, ez? Autoezagutza hori, entzutea, hazkunde pertsonala egotea, eta zilegi egitea sentitzen deguna, eta hortik ikastea nolabait, edo horri bidea ematea, gero ikusteko, minarekin ere indartu gaitezkela, eta ikasketa handiak egon daitezkela horrez, eta hemen ere ikusten da bien esperientziarekin, eta egon gaitezke hemen hitz egiten olako esperientzia ezberdinetaz denbora asko, baina denok dugu resiliente izateko gaitasuna, ez da zerbait, ni jaio naiz resiliente, eta zu ez, bazepena, haizu, ez, eta ez da erosten, eta baino bai landu egiten da, eta nik uste lehenengo pausa oso importantea edo oinarrizkoa bada autoezagutza hori egotea, eta autoezagutza baino lehen agian gure burua entzuteko, ikusteko, onartzeko gaitasun hori dena hortikan hasten bai da, ez? Eta gero ja landu dezakegu edo garatu ditzazkegu aspektu ezberdinak. Mentxatean esan digute, ai kuadrillismoa, Euskal Herriko gauza guaia eta gorrotagarrienetako bat aldi berean. Eta Nekane Alzelaik esan digu, hori Jon Lizek esan digu horrekoa, eta Nekane Alzelaik esan digu oso garrantzitsua egoera zaietan zaintza eukitzea eta laguntza bilatzea. Askotan ez da erresa. Bai, Nekanek esaten duenarekin aprobetxatzen esateko resilientziaren aspektu oso garrantzitsua edo zaugarri oso garrantzitsuetako bat da sarea izatea. Ze, badakigu, izaki soziala gara, harremana behar dugu garatzeko, izateko nolabait, eta oso beharrezkoa da, sare dugun hor, eta sare hori nolakoa den, eta guri nola laguntzen digun, nola zaintzen gaituen, eta nola bidean laguntzen gaituen, ez? Baldin badakagu sare bat, zeina presio hori, edo gain jartze hori, areagozten digu, benga, animo aurrera, benga, zakize, eta ez digun galdetzen maitia nola zauden, eta tarte hori ematen askotan arnaz hartzeko, ez, hori onartzen epaiketari gabe horrek beti asko laguntzen du olako sarea izatea, eta besteak zaildu egiten du gure prozesua. Gauza batzuk ikasi ditugu azken urteetan, asko dona zurekin, beste asko pixkat lehen aipatu dan bezala gure testuinguru sozialetan gero eta jakituria emozionale gehiago dagoelako, edo bintzat pixka bat gehiago esango nuke. Ez da egit asko, baina gauzatxo batzuk bintzat, ez? Ari gara. Eta orduan, hori ez, ez zaite triste egon esaldiak ez duela lekurik, ez duela zentzurik, edo aurrera, eta aurrera ez duk diuzuna ez zemu zaude, ze behar dezu, nola zaude, eta noiz eta nola egingo duzun aurrera, joango zara laguntzarekin topatzen, baino ez, hor bide lagun izate hortan ere, gauzatxo txiki batzu bintzat ikasi ditugula, ez dakit beti ikasi ditugun, oraindik egongo da bizkarrean bi golpeman, eta mote, eta aurrera, eta Baita, batzutan behar dugu ere, bai. Baita ere. Batzutan niri asko laguntzen dizen, batzutan oso sakonerako pertsona naiz, eta sartzen naiz barruan, eta emozioak, eta nola nagoen, eta sentimenak, eta batzutan ditu lagunak, ni batzutan ditu lagunak, bale, dona, jazta, nera rein sentitu eta aurrea, eta batzutan da, ostras, egia da, aztu gabe aurrera egite hori. Orduan, oreka bat dago horre, sentitu, denbora eman, zaintza eman, bidea eman, eta laguntza eman, eta aurrea bakoitzaren erritmoan egitearen arteko oreka hori, ez? Entzuten eta ibiltzen da, pixkate biak. Eta hau aipatuta, gustatuko litzaidake ere, pixkat nolabait azaltzea zeintzuk diran erresilientzia hori garatzeko egin dezakeguna, edo, aspektu batzuk, ez? Nola garatu dezakegun erresilientzia hori, ez, 2 minututxo baldin baditugu, botako ditut kontzeptu batzuk, ze nola denak izan gaitezke erresiliente, ere jar dezakegu arreta hor.
Esan dugun bezala, autokontzientzia hori lantzen asko garatzen da erresilientzia, nolabait gure burua, gure barrua, gure emozioak ezagutu eta ulertu. Eta onartu dagoena dago eta ederra da ala, mina dago, plazera badago, plazera dago. Baina nolabait entzun eta zilegi egin, eta horretarako asko laguntzen du, esaten ari ginen bezala, ondoan izatean norbait zein agian 2 minutuko espazio ematen digun, esateko, nola zaude, eta hor, egiten dugu pixkat, bale, honela nago, eta hor, pixkat, derramarik gabe, baino entzuketarekin, pixkat, horri tokia eman. Harreman osasuntsuak eta funtzionalak sustatzea, nolabait mina ematen digun horretatik ere, oraintxe bertan ez dut behar norbait esaten diana, benga, animo aurrera, edo hortan ez pentsatu, baizik eta behar dut norbait, zeina esaten diana, benga, dona, ze behar dezu, zurekin nago, ideazen edo deitzen diana, 2 egunetik behin, pixkat, ere tartea eman naiz eta batzutan horrek ere dolua eskatzen du, nostra, orain laguna ontatik ies edo alde egin behar dut, eta bestera besteruntz jun, pixkate horrek ere mugitzen gaitu, baina behar dugun hori ere bai, nolabait gure buruari eskaintzea laguntzen du erresilientzia hori garatzen. Komunikatzea, nola gauden ze behar dugun asko laguntzen du, bai besteari eta bai gure buruari ere bai, ez? Hori esatea, dona, behar dezu gelditu, behar dezu arnastu, behar dezu korrika egin, dena delakoa, ez? Erresilientziarekin nola badan egoera zaietatik ikastea eta nolabait hoietatik ere gutxinaka ateratzea, helburu errealistak jartzea, ez? Benga, ostra, imaginatu, nijoa astebete etxetik irten gabe, ezin dut irten, urrengo egunean ez diot nire buruari esango, benga, bihar aterako naiz, ordubeteko buelta bat ematea. Ez, agian helburu... Edo San Sebastianetara joango naiz, zamborra da. Hori da. Agian helburu errealista da, dutxatu egingo naiz. Edo kaleko arropa jantziko eta sofan eseriko naiz. Edo lagun bati WhatsApp bat dialiko diot, edo balkoira aterako naiz arna sartzea, ez? Helburu txikiak eta realistak jartzea bakoitzari, ze bestela hor erruan sartzen gea, ezin dut, ezingo dut inoiz, eta, pixkate buklean sartzen gea. Malgutasunarekin hartzea bizitza ere, bai, nolabait, alde neinean. Eta hori, sarea egokitzea gure beharredei, eta zintzotasuna eta zaintza esango nuke badirela erresilientziaren aspektu importanteak, eta hau garatzen laguntzen diguten abileziak ere bai. Ez da ipatu duzun akaso baina laguntza eskatzen jakitea batutan ez da bakarrik emozioterapeuta baten gana edo aditu baten gana jotzea, laguntza eskatzen jakitea bada lagunari esatea mierda egin da nago. Hoi da, bai. Edo besarka behar dut, edo ez ditut behar hitz hoiek. Eta lagunari eskatzea eta gure buruari eskatzea. Ze gure askotan guk gure buruarekin gera laguntza gutxien eskaintzen diogunak, batzutan ez? Eta laguntza eskatzen dugu kanpoan, baina gu gero etxeagoa zenean eta gaudenean gure pentsamenduekin, hor pentsamenduetan dago hainbesteko mierda, zeina kontu zibili bar geran. Ze bai, kanpotik jasotzen ditugu hitz eta laguntza ederra, baina gero barruan batzutan mina handia egiten diogu gure buruari, batzutan, ez? Eta hor ere bai esatea, ostras, zerk laguntzen dit ni pentsatzeak edo nire barruan egotea, eta hori ere bai kontuan hartzea eta hori zaintzea eta garatzea. Dona Pellaniz, nieto plazer bat izan da, erresilientziaren inguruan zurekin aritzea, ikasi dugu ondo oskatzen eta zertxo bai gehiago erresilientziaren inguruan, 2 aste barru, oker ezpa naiz, hemen ari naiz ikusten, bai, otsaiaren hasieran edo, elkar ikusiko dugu berriro. Hala da. Zaindu asko. Berdin. Eta Dona Pellaniz nieto agurtuta, gu bagoaz aurrera, eguerdiko 11 hortxe bueltan ditugulako, eta azken ordukoari leku egin behar diogulako estudio traletatik. Bertan da prest, Egoi Belategi lankidea. Egoi Belategi, egunon? Egunon, zue jere, lehenik eta behin Nafarrora jo behar dugula, jakin berri dugulako, agoitzeko lehen auzialdiko eta instrukzioko bat zenbakiko epaitegiak, espetxeratu egin duela Sarrigurenen sexu erasoa egiteagatik atxilotu zuten gizonezkoa justizia auzitegi nagusiko iturriek jakitera eman dutenez. Kasuani buruzko xehetasun gutxi eskaini diren arren, badakigu aipatu sexu erasoa pasaden ostegunean eman zela eta egunean bertan jarri zuela salaketa biktimak. Gizonezkoa atxilotu eta epailaren esku utzi ostean, esan duguna, honek erasotzailea espetxeratzeko
agindua eman duela berehala. Gainerakoan berritasunak Gasteizko Legebiltzarretik Lakuako gobernua osatzen duten alderdiek, alegia EAJak eta PSek, akordioa lortu dutelako Elkarrekin Podemos Izquierda Unidarekin haurtzaroaren eta nerabezaroaren legea aurrera ateratzeko Europa Presek jakinarazi duenez koalizio moreko iturriak aipatuta. Iturri berberek zehaztu dutenez Elkarrekin Podemos Izquierda Unidak lortu du estaldura, prestazio eta kontziliaziorako laguntza handiagoak legean aurreikustea baita erakundeen konpromisoak ere sare sozialetan sexu indarkeria prebenitzeko edota pornoarekiko sarbidea zailtzeko besteak beste. Haurren eta neraben lege berriak aldaketak garrantzitsuak aurreikusten ditu adin txikikoak eskubidedun gizabanako bezala aitortzea esaterako eta ez babes subjektu gisa orain arte bezala eta nortasunaren garapen askea bermatzea eta urratutako eskubideak berreskuratzea eta itzultzea omen du helburu aipatu legeak. Amaitzeko kontu ekonomikoak bizkor batean, eguerdiko 12etan sakonduko dugu hauetan, baina goizeko ordunetan esan dezakeguna da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ekonomia, 1,8% hazi zela 2023an pandemiaren osteko susperraldia ofizialki moteldu dela baieztatuz. Pentsa duela pare bat urte 6% izan zela hazkunde ekonomikoa. Iragarpen txarrak egin ditu gainera datozen hilabetetarako Confebask patronalak. 11 eta ia 2 minutu ditugunean, agur esan baino lehen azkar batean baitere informazio praktikoa eta gutxi aipatzeko errepidetan lasai baititugu trafiko zuzendaritzaren arabera. Onaino beraz, eguerdiko 12etan buelten izango garela esan bezala eta ordura bitarte, disfrutatu bigarren kafeaz. Eskerrik asko Egoi Belategi, bagoaz aurrera, batzuk bigarrena baino, igual 3. edo 4. Kafearen bila abiatuko bagara ere. Hilda, Hilda gure katue, Ein dau testamentue. Hilda, Hilda gure katue, Ein dau testamentue. Bagoaz Gasteiz ingurura, Arabako eta Euskadiko hiriburura, Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde Andere aspaldiko partez agurtzera, urte berrion! Urte berrion, orain bai esan dezaket, urte berrion. Entzuten dira zuen? Urte berrian egon gara, Josune? A ber, nik uste baietz, sortzian, urtarriaren sortzian, orain begiratzen nahi ezagutegia. Gero egin zinean, gero desastre. Ez naiz hil, horregatik katuarena, ez naiz hil, testamendua ez dut egin, oraindik, ezer gutxi daukan nik usteko, hori ere egia da. Bururatu zaizu aste hauetan testamentu egin beharra, Josune? Pentsatu du, digo, ostras, solan egoteko hobeto hilik. Ez, pasatu naiz. Baina bai, egon dia momentu batzu, bai, gripea jota eta ohean, eta estula, gaur ere igual, estulen bat hortikan gehatzen zait, eta sukarra, eta esaten nuen, aia, mase, gaizki! Baina, jazta, pasa da, eta ben, kontu kontari nator berriro, txiribuelta bat egiteko, gaur oso apropos jarri duzun musika, Inigo, hori katuarena, ez bakarrik testamendua dela eta, baizik eta katu baten inguruan nahi dualako nek zerbait kontatu. Da bitxikeri bat, baina urtarrilaren 8an gehatu zitzaigun hor ipuintxo bat, ez dakit gogoratuko duzuen, bai, esan nuen, ai, nahi dizuet kontatu zerbait, gaur ikarri dut. Azaltze aldera, Josune, urtarrilaren 8an espero zintugun asteazken hartan urtarrilaren 10ean gurekin, baina gaixotu eta tira, ez da egite hemen ez du asko dago, hauntzaren gauerdiko ez du izeneko sekzio bat ez dote dugun ireki beharko, saio honen ez du la festa nola baite kontatzeko. Tira, puña berandu xamar, baina, badator, testu ingurua emango dugu edo nola egingo dugu? Habitu, testu ingurua, begira, pixkat hitz egitea Gabonen inguruan, da atzera egitea pila bat, ez da? Iragana, baina, bai, kontatu nizuen zuhiltzaileek, zeuketela hor borroka bat udalarekin, eta diru askatzen zutela, eta hori dana. Orduan pixkat horrekin lotuta, aste horietan, duela 2 aste edo, albiste bat izan genuen hemen Gasteizen, niri bitxia iruditu zitzaidana, ez? Ez dakit nola amaitzen duten batzuk Gabonak, edo triste, edo donak kontatzen zigun bere egunean ere bai, ez da, pixkat depresioarekin edo, gertatzen dena, zuhiltzaileak, katua, depresioa eta zer? Gasteizen, duela 2 aste behintzat, zuhiltzaileek jun behar izan zuten etxe batera, ze bertako katuak
jabei etzien sartzen uzten. Antza zegoen oso zoro, oso alteratuta, eta, ez zioten uzten, sartzen, ez zioten uzten, eta deitu behar izan zituzten suhiltzaileak sartzeko. Behin sartu zirenean suhiltzaileak, harrapatu zuten katua, sartu zuten kutxa batean, eta orduan eman zioten lasaigarri bat. Eta antza, katua egun hoietan oso urduri omen zegoen, ez dakit depresioa jota edo, eta orduan, tranquilizante batzuk hartuta, baretu zen. Eta kuriosoa iruditu zitzaidan, ez? Azkenean maskota bat daukazu, batzutan gizaki moduan gure apetak, gogoak, gure ez dakit bajoiak edo subidoiak edo ez dakit ja zertarako dauzkagu hor animaliak etxean, ez? Itxita, igual ez dana euren habitat naturala, eta nolabait katu horrek hartu zuen ja etxearen bai, erabat, eta ia, jolin, bastakit, katu okupa bat edo, eta gero grazia indit, ze hori, tranquilizanteak hartu behar izan zituela, eta hori dana, eta jolin, ez dakit. Nola ni gaixo egon naizen egun hauetan pentsatu duten, nola dagoen ere bai animalien mundua, Eta hoxe, hori pixkat, katuaren testamendua, nire testamendua, hor animaliak. Baina beste gai batzuk ere ekarri ditut, ez pentsa ere asko ibili naizenik buruari buelta egun hauetan. Ze gaixo zaudenean, benetan ezin duzula ezer egin, ni aspaldian gaixotu gabe, baina bai gertatu zai gauza bat, ea zuek olakorik edo pairatu zuen zehau da tirania hutsa. Behin, astebete zaudela pijama jantzita, atea barzaenean gero kalera zerbait egitera, demangun ogia erostera, edota farmaziara, zer jantziko zenukete, ze arropa mota? Pijama jantzita egonda. Egonda gero, txandala. Bai, igual txandalaren nazioarteko eguna da hori, justu, lehenengo aldiz ateratzen zarena. Nazioarteko eguna edo zure bizitza osorako kenduko ez duzun prenda bat da. Ze benetan zaila izan da, holan ez, badago muga fin bat, hor txandala eta pijamaren artekoa, gaur ez dakit influencerren batek edo bestek ere jantzen ditu pijamak eta holan juten dira kalera, eta nik kalean ere ikusi izan ditut, ezberditzen ez ditudan praka hoiek, esaten duzu, erosoak dira, pijama bat da, ez da? Tirania hutsa hau, ez? Neri kosta hoin zait, estula eta sukarra kentzea eta kosta hoin zait, baina txandala gero kentzea, ze zaila, horrela hasi dut urtarrilan eta benetan zaila iruditu zait hori kentzea. Orduan kontuz, behin jantzen duzula txandala, ez dakit gure entzulei hori gertatzen zaien, gero esaten duzu, zergatik ez dut hau egunero jantzen da, erosoa, baina egiten jarrera aldatzen da txandalarekin, ez dakit hori zuei gertatzen zaizuen txandalarekin. Eta ze kolorikoa erabiltzen duzuen. Txandala asko erabiltzen dut, batez ere astean zehar 2 edo 3 aldiz behintzat enterramenduetara berdetelako eta naizarea bakerotan agertuko naiz eta naizen ni entrenatzen ari dena, baina egia da txandaletik bakeroetara pasatzea batzuetan ez dela erosoa. Orduan, nik batzutan soineko sueltoak jartzen ditut horrelakoetan, soineko lasai bat jarri eta hola ere eroso nigo. Ja, nik egia esan azkeneko astetan txandal mordoa erosi ditut, hemen katxondio pixat izan dut, Goiuri eta Imanolekin eta Junerekin eta beraz, daukat, bat hola aragi kolore, beige, gris tartekoa, bat urdin iluna, beste bat gris iluna, hiroiek oraintxe uste dut. Bai. Nik beltzak, denak. Dena beltzak. Urdin iluna daukat nik. Baina batzutan ere ez dago alde askorik, ez da? Ez dakit, materiala igual pixkat potoloagoa delako, kotoia delako. Nik badaukat bat, ausartu izan naizena, ez da txandala, erosi nuen pijama denda batean, baina niri txandala iruditzen zaiz, dauka zelan da, holan, ez da, nola ditzen zaion, puñoa eta pixkat estu egiten duena, muturretan eta orkatiletan, eta atea izan naiz horrekin, horrekin. En plan, norbaitek zerbait esaten badit, izan gora, supermoderna naizela. Y ya está.
Baina bai, hortxe txandalaren kontua, baina nire kostau zait, astebete oso eroso, eta gero zuk diozuna, June, bebai, pixkat, karo, oean egon zarenean, dana desparramauta eta lasai eta bakero batzutan sartzea, gogorra da. Zergatik kontatzen dizuen nik hau? Gaur elkartu nahi ditut hainbat kontu. Txandala, katuak eta ez dakit, irudi bat osatu nahi dut. Ez dakit, ze hirugarren elementua izango litzateken, ez dakit ze datorkizuen zuei, ze asoziazio egiten duzue, txandala eta katuak entzunda, zerbait datorkizue burura? Txandala eta katuak. Bai, ez dakit, ze irudi edo... Igual pixkat, irekita utzi dute, baina hirugarren elementu bat esan beharko bazen dute, txandala, katuak eta... Bueno, bigarren kafea ere bai oso ondo, olako katilu bat, etxean, goxo, katu ezin guratuta. Kafea? Kafea ona izan daiteke, Ez da hori. Baina ez da hori. Txandala utxiko lukela katuak eta josteko zerbait beharko zela. Bale, ez gustatzen zaizuen proposamenak entzutea, ere bai. Bale, nik ekarri dut beste bat, liburua, ez? Pixkat hor etxean, erosotasun horrekin, lagunduta ere bai zure maskotarekin, zure katutxoarekin, eta liburuak, ezta? Eta liburuen kontura, kontatu nahi dizuet, hemen Gasteizen, azkenean txiribuelta bada ere bai, ez? Gasteiz gerturatzeko zerbait, behin aipatu zian entzule batek, baina Gasteizetara bere buruz hitz egiten duzu, noski, bertako albisteak edo gerturatzen edo ezagutarazteko ere bada hau zuena bozgorailu ederra, eta orduan, zer kontatu nahi dizuet? Hemen Gasteizen badugula liburu denda berri bat. Liburutopia izenekoa, aldez aurretik, bai, da ederra izena, ez da? Eta Eva Forest Liburutopia. Hori da, izen osoa. Bai, abenduaren batean inauguratu zen, alde zaharrean dago, eta hori kontatzera nentorren, orduan pixkat esaten nuen, hori katua, txandala, eta liburutegi batean, nun gainera utopia kutsu hori duen, eta ez da bakarrik liburu denda, bada, liburu denda, eta kafetegia ere bai, Orduan oso atsegina. Hau da, Santa Maria kantoian dago, Gasteizko alde zaharrean, eta esan bezala da, liburu denda eta kafetegi proiektu bat. Hemen sortu dute 7 bat liburu zale, edo, Eva Forest izeneko kultur elkartearen baitan dauden batzuk. Eta momentuz, oso ondo funtzionatu du, abenduaren batean esan bezala estrenatu zen, eta daukate olako programa zabala, bertatik ibili dira idazleak, ipuin kontaketak ere egin dira, hau da, leku bat, nonbait guztiontzat, Ez nahi ere bai txikientzako toki bat dauka, esan bezala hor kafetxo bat hartu ezakezu, irakurri bitartean, hitz egin bitartean, eta Eva Forest izen aukeratu dute liburu utopia honetarako erreferentzia handia delako, hainbat esparrutan militatzen zuelako, internazionalismoan eta Euskal Herriarekin ere lotura handia zuelako, feminismoan, represioaren aurkako borrokan, torturan, eta hori daukagu orain Harribitxia Gasteizen, oso polita da, eta hemen urtarrilean programazio berriarekin ere etorriko da, orduan ikustut horren berri noizean behin ere emango dizuedala. Hauza ederra da, ni izena ikaragarri usatzen zaite Liburutopia eta Eva Forest Liburutopia osatuta. Ez da egite, esango nuke Eva Forest badela gure kulturako pertsonaia handi horietakoa, eta era berean akaso nahikoa leku egiten etzaiona, ez? Eva Forest bada gure Simon de Beauvoir, akaso militantzia politikoan lehen lerrotik gertuago egon dena, eta jazarpen hori igual gehiago pairatu duena, baina intelektual erreferente feminismoaren ez dakit, Euskal Herrian izan dugun lehen erreferente handi horietakoa, eta ez dakit ezote den ez ezagun xamarra gurean.
Bai, zalantza hori bera daukat nik, Inigo, baina, bueno, nik ustute honen bitartez bada ere, behintzat Gasteizen oihartzun handia lortu duen albistea da, eta bai, komunikabide gehienetan atera da, eta nik uste dut, bai kulturarako, bai iraultzarako, bai pentsamendu kritikoa bultzatzeko, toki ederra dela, nahiko zabala, eta hortxe Instagramen ere aukera daukazue jarraitzeko eta ikusteko argazkiak, eta nik uste gozatzeko aukera emango digula, bai. Ze ona, gertutik jarraituko dugu, eta kaso Eva Forest elkarte horrekin, tarte bat hartu beharko dugu, eta aipatu bezala, figura ontara gehiago hurbildu, zen ikuste oso egin zuenaren eta lortutakoaren azpitik ezagutzen dugun emakumea dela, eta tira, bozgora jo izan behar badugu, Eva Foresten figuraren area kaso izan behar dugu, beraz, hemen apuntatuko dugu, eta hartuko dugu tartetxoa bere bizitzan murgiltzeko, pentsa oso gertutik harrapatzen gaituen figura da, etxe hontako oso lagun den Iñar Sastre piano jolaren amona delako, eta Alfonso Sastreren bikotea, eta hor oso bikote ez dakit intelektuala osatu zuten, askotan brometan nik aipatu izan dut, ez, pixkate Jean-Paul Sartre eta Simone de Beauvoir izan gainituela hemen, ez, Euskal Herrian eta hortik mugati gertu, eta hartu barko dugu tartetxoa hortarako Josune, eta elkarte honekin ere harremanetan. Askotan Josunek hori egiten digu, jartzen gaitu hola izan, eta gero, guri dagokigu bigarren paus hori ematea, Josune. Bai, ze azkenean, nik albiste ekarri dezaket, baina gero polita da ere, bai, eta zuek kazetari fin-finak zaiten enean, elkarrizketatu hoiek zuenean izatea, ezta? Eta beraiek euren ahotik kontatzea. Nik kontatzen dut pixkat, hori, zertzeladak, baina gero sakonean badago zer kontatu. Por cierto, nik gaur ez da txandala. Osea, nago hemen zuekin, baina nago erdi dotore, olako prakak, zea ondo ikusten naizen derrepentian streamingen. Esan nahi dut, eroso bai, baina praka bakero eroso elastikoa jantzi ditu dala. Osea, aurrera pausu bat eman dudala, esan nahi dut, ja pixkat energiarekin somatzen duala nere burua. Zelako bi asteak, eta zuegabe, izan dalatza, gainera. Altan bota gaituzu, Josune. Bai, egia esan bai, esaten nuen, ama, nere goizetako bigarren kafe hau, norbaitekin konpartitzea, bai. Autonomoa izatea, latza izaten da, bakarrik zaudenan etxean. Gainera, mito batzuk hausten dituz, esaten dugu, autonomoek ez dugu, gaixotasunik harrapatzen, egokitzapen fenomeno bat, egokitu behar, errealitatera, eta autonomoak baja aukera eskaxak izaten dituela, baina batzutan autonomoak ere harrapatuta. Bai, eta bitxu, hau anekdota moduan, eta bitxu zelako inozentzia do tontokerian eria, baina medikuaren era joan nintzen, eta esan zian, baja nahi duzu, eta esan nionez, autonomoa naiz. Bajarako eskubidea ere badugula jakin dut. Josune, beti berandu. Pues holaxe, ez? Retardo pixka batekin, baina hurrengo gaixotasuna ez dakin noiz etorriko den. Jakingo dut, kobratzeko aukera ere badudala, en fin. Josune Belez de Mendizabal, besarkada handi bat Gasteiz ingurura, eta horrengo aste azkenean, esango nuke, izango dugu elkarren berriro. Oso ondo, pospozik, bai, aste azkenera arte. Aindu asko. Antes de que caiga mi avión, desengánchame. Hogei urtetxo ditu kantu honek, Kike Gonzálezen Pájaros Mojados lanetik, artean bere hirugarren diskoa zen ontatik, Reloj de Plata kantuarekin egingo ditu hurrengo 2 minutuak, eta segituan bagatoz zuentzat hainbat telesail film proposamenekin, Imanol González Gorrutxagare gurera batuko da, eta oraindik ere gauza asko dozkagu zuekin elkar banatzeko, beraz, geratu hementxe. En un reloj de plata mi corazón, habitación pintada, una canción que brilla en la mañana, doble ración de carretera y manta para los dos. Antes de que caiga
desenganchame. Antes de perder el control, desenrédame. Será solo un momento. En un reloj de plata, en un reloj de plata para los dos, en un reloj de plata para los dos, en un reloj de plata. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. You got the cinema. I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with Goiuri ez Arandia konektatu zaigu, baina konektatu da pixka traketx eta bigarren kafeak galdetu digu ea zenbagarren kafea zen. Eta ordu ondoren jarri du, ups, Goiuri naiz, ja. Bagenekien Goiuri, kontrolatu gara hasieratik. Beraz, eta itek eskatu zenbagarren kafea den hau, uste du laugarrena dela. Baina lasai, Idoia Xarmak, bide batez datozen egunetan akaso Idoia Xarmarekin egoteko aukera izango domen bigarren kafean, aspaldiko partez, Idoia Xarmak esan zigun laur arte ondo. Beraz, orain bakarrik behar dut, Imanol eta Junek fiskalizatzean ere konsumoa, kafe gehiagorik hartu ez dezadan. you all the time. In doses at night. Eta bide batez Goiurik bat egin digun, gurekin bat egin duen honetan, Goiurizuk proposamenik balin badaukazu gurekin, elkarbanatu lasai, ze gustora asko entzungo ditugu zure proposamenak ere. Imanol González Gurrutxaga, egunon? Egunon. Ondo altzara? Bai, aurreko astez beste, komentatu ziaten oso azkaritze dira omen detela, orduan saiatuko naiz gaurko egunez, mantxoago hitzeiten. Oso azkaritze egin zenuela June Romatetik Bargurenek esan zizun? Eta Julenek, eta Goiurik nik uste baietz, eta... Goiuri zukuri esan zenion? Baina enizun txarrera esan, ez da momentu batean. Hobetzeako. Bai, lasai hitz egin bai denbora badaukagu, bigarren kafea lasai hartzeko, edo laugarrena, nire kesuan. Baina tira, zein da akartzun proposamena, Imanol? Epsiat dinamika esplikatuko dizugu. Joan den astean hasi ginen, entzule, badakizue, berreskuratzen nolabait telebistarako, telesaile
gomendioak eta pelikula gomendioak, batzuk zinemetan ikusteko modukoak, besteak plataformetan, kasu batzutan telebista kate arruntetan ikus daitezkenak ere aipatuko ditugu, baina ez kara, ez dakite, puri-purian giro hortan murgilduko, lehen alaxe ditzen genion sekzio antzeko azen sekzio bati, zer datorren eta zer ez datorren, bai, nobedade batzuk kontatuko dizkizuegu, aipatuko dizuegu, bida hau ikusteko aukera baduzue, naiz da guk ikusi ta izan edo ez, baina beste gauza batzuk ere ekarri nahi dizkizuegu, eta kaso hainain berriak ez diren, eta askotan ekoizpenaren olatu indartsu horretan, momentuan konsumitzeko aukera ez dugun gauzatxo horiek ere, berreskuratuko ditugu. Naiz eta uste dudan Imanol puri-purian dagoen lan batekin datorkigun. Bai, horren arira bizkat, aurreko astean komentatu genunez, puri-purian ez dutela izan berrik gomendio guzti hauek, saiatu nintzen Koreedaren lehenengotako pelikula bat ekarren nahian, baina igual pasain nintzen, eta urrutik jo nintzen. Orduan... Zein zenuen buruan? Afterlife. Afterlife. Atzo Instagramen ikusi nuen Afterlife elkarbanatu zenuela. Bueno, Koreeda badator puri-purian, eta gero aipatuko diogu entzulei, ze Monster uste dute edozein unetan egongo dela plataformetan, dagoeneko badago Apple TVn eta ordainpeko besteren batean, baina Netflixera iristekoa zela esango nuke ere, eta orainik ez da iritsi, beraz adi jarraituko dugu, baina Koreedaren azken lan saritu hori laizteri izango da. Oain, egunen batean ekarne balin moduzu Koreedaren pelikula zar bat ere, nik uste egokia dela, Bai, aste honetan nik uste dut desente ikusiko ditutela. Baina aurreko astean aurreratu nun pixkat aste honetan zein zan ere asmoa ekartzeko, edo behintzat zein zan ere asmoa ikusteko, eta aste honetan ekarri duten gomendioa puri-purian da Balenciaga telesaia. Balenciaga telesaia, hype desente izan duen telesaia, dena esan behar balin badugu. Akaso, plataforma xelebre xamar batean dagoena, ez dakit, Balenciaga oso Disney Plus ikusten duzuen, nik beste nonbait igual imaginatuko nuke, baina, bueno, produkzioaren kontuak ere badira, ez? Bai. Egia da, guantxe gogoratu naizela, ez dela Balenciaga, da Cristobal Balenciaga, baina demora pila baten honitzen pentsatzen Balenciaga izena zula, orduan guendik horrekin gelditzen naiz. Bai, egia da, Disney beti lotze degula aurrentzako, edo behintzat publiko zabal batei lotutako telesaieta, baina, bueno, egia da, Cristobal Balenciaga ikusi ondoren, bai nabari dala bere kutsua oso zabala dala, oso publiko guztintzako ina daola. Ezakit zehazki adintartea nun da onkokatuta, o nun kokatu duten ikusleen adintartea, baina bai da oso errez ikusi aldan telesail bat. Miniserie modura edo plantea dezakegun lana, baina, bueno, guztira 5 ordu dira, ezta? Zenbat atal dira, Imanol? 6 atal guztira, eta batez ere zentratzen die Cristobal Balenciaga bere ibilbidea eukizuna Parisen eta bueno, ondoren nola itzulizan Euskal Herrira bizitzea bere bizikide dan edo zan Ramonekin. Aha. Beraz, 5 kapitulotan ikusi daiteke. Hemen nebilen ni adintartea ikusi nahian, saiatuko naiz topatzen, baina Goiurik ere esan digutxatean, berak ikusi duela, eta ez zaiola hain kontsumitzeko erresa iruditu. Bueno. Egia da daukala oso ritmo mantxoa, dala pelikula bat, da serie bat oso biopik bat da, ez dauka momentu oso akziozko momenturik, baino zentzu batean bada oso txuria, ez dauka oso lenguaia bortitzik, ez dauka violentzia oso esplizitorik, odolik ez agertzen, orduan zentzu hortan neon gehiago hitz egiten. Oain behidatzen nahi naiz, eta printzipioz jartzen du 14 urtetik gora. Baina bai, hori izango da, behartuta dango dialako adin bat jartzea. Bai, eta gero norberak gurasoek eta erabaki dezakete, ez? Askotan gaur egun pelikulekin eta badaukagu horre adinaren erreferentzialtasun hori, eta 14 urtetik gora, baina gero umeak 10 urtekin mugikorra dauka, eta ikusten ditu ez da gizan gauza, beraz, nik uste horre arduratsuena gurasoek berek eurek pendiente gotea, eta batez ere horrelako egoera violentorik edo sexualki espizitorik edo bestelakorik balego ere,
bueno, gurasoak gainean egonda eta horri dagokion pedagogia eginda, nik uste baleko izan daitekeela. Normalean 14 urtetik gorako telesail batek gutxi du bortitzetik eta gutxi du esplizitotik, baina egongo da zerbait hizkuntzan edo nonbait, bueno, legalki behartzen duena, 14 urteko langa hori kokatzera. Goiurik dio, iruditzen zaiola, bueno, ez dula txarrera esaten edo ez zaiola txarra iruditu, oso landuta dagoelako eta autu estetiko berezi batzuk hartu dielako, edo momentu batzuk deserosoak iruditu zaizkiolako, daudelako tentsio edo estres aldetik une batzuk dio. Bai, azken baten, telesaia garai ezberdinetan dago kokatuta eta garai ezberdin horiek oso zailak eta oso kudeatzeko behintzat nahiko komplikatuak izan ziren. Eta kontuan izan da, Cristobal Balenciaga bere kondizio sexuala garai horietan etzola bate ondo onartuta, bueno, pixkat horren ingurun baita jorratzen du. Baina bai, egia da, dena daula oso laus, oso bare planteatuta eta daudela momentu batzuk gogorrak dianak eta kudeatzeko ez dianak errezak ez ikusleantzako eta ez pertsonaientzako, baina bai, nahi irutzen nahiko lausotik daola dena landuta. Ondo helarazita ikusleari Cristobalek sentitu zuena dio Goiurik, ez da? Bueno, bada biopik bat, ez dakit fikziorako tarterik egon den Gidoian Imanol, edo nahiko historia errealari helduta dagoen lana den. Badakite lantalde teknikoan rodajan egon zinela, eta Gidoiaren zatiren bat irakurtzeko aukerari izan duzula, edo beraz, horregatik galdetzen dizutea, badagoen ez dakit pixkate zuzendarien zertzela da horiek, fikzioari egindako ekarpenik baute dagoen, edota denak heltzen dion pixka bat errealitateari. Egia da, Cristobal, hasiera batetik dela pertsonaia bat oso gutxi jakindana berari buruz, betidanik mantendu da oso itzalpean eta oso sekretuan, bai bere figura eta gero baita, telesaian ondo aipatzen da bezala, bere ekitalditan edo bere estrenu ekitalditan, beti mantendu izan da pixkat itzalean, ez? Orduan, oso gutxi jakinda behai buruz mediatikoki, bere garaian baita etzun inungo elkariz eta oso gutxi eman ditu. Orduan, zentzu hortan bazeon mistizismo puntu bat nun kontatzen den guztia, edo behintzat jakiten den guztia datorren pixkat, mito batetik, ez? Baina bai, nik uste zentzu hortan ondo lotu dutela guztia, eta oso ondo informatu diala. Nik egia da, hori ostiralean ikusi nungo izoko ordua eta orduik arte honitzen ikusten guztia. Golpetik bai, hola ikusi behar da. Moriarten guztia ikusi behar da dena de golpe. Eta hori, goatzen naiz, asteburuan nahitu naizela pixkat Gidoiak berrirak urtzen eta bar, eta aldaketatxo batzu baita egon dia Gidoiti muntaiara, baino ez asko, beraz, nahiko Gidoiari heldutako. Bai. Inoiz ipatu dugu ez, Moriartitarrak bat direla muntaiari hola espazio handia eman zaleak, eta muntaia ezberdinak, eta txiribueltak, eta birkokapenak, eta bar egitearen zaleak, baina kasu honetan badirudi beraz Gidoiaren marka hori nahiko finkatuta dagoela. Bai, guztiz. Ahora voy a vestirla a usted el día que se corona como reina de Bélgica. Por fin hay un rival para Valencia. ¿Christian Dior, el figurinista? ¿Crees que te está copiando? Algunas de nuestras mejores clientas se han pasado a Dior. Todas mis clientas tienen algo que no les gusta. Mi trabajo es que no se note. Alguien nos ha puesto en el punto de mira. Yo no voy a exponerme ahora. Ez egin spoilerrik dio Gorkak, ez lasei Gorka, ez dugu spoilerrik egingo. Uste dut badaki, baina zein da Cristobal Balenciaga? Aktorea, Alberto San Juanek egiten du? Hori da, bai, Alberto San Juan. Ikusi dut. Lagun baten izen etorri zaigurua. Ikusi dut. Beraz, Balenciaga merezi du. Jantziak ikustegatik bada ere, dio Goiurik, bai. Traileran mintzatu hain ikusi dugu, antzematen da estetika oso zaindu eta faktura tekniko ere maila oso nean dagoela, ez? Bai, Euskal Herri mailan ikusteet, eta juzko telesai badala. Eta bai, hasiera batetik emantzaio berezitasun, tratu oso berezia jantziai. Obviamente, Balenciaga bezalako pertsonaia batek, gain jantzen ditun jantzi guztioiek, oso ondo daude landu beharra, eta rigor historiko fin bat eukibartzuten. Orduan, hasiera batetik bina daige
Geller hartu zuten diseinatzaile bezala, seriako diseinatzaile bezala, ezaguna izan dela Oscar sarik irabazi ditulako hoietatik, bueno, esango nuke behintzat, bat irabazi dula Mulan telesaiagatik, live action pelikula, telesaia, esango nuke pelikula dela, bai. Pelikula. Eta hori, hasiera batetik bai eman zaio bereziki tratu berezia jantziei. Izan bar dugu xoki batez, Cristobal Valentziagaren telefel bat egin barutela eta zuri jantzitegien kargatzea, ez? Bai. Eta responsabilidade handia baita. Baita ere, ardura ikaragarria da. Bauxi Manolek ekarri dugun gomendioa, Cristobal Valentziagaren seria dagoeneko Disney Plusen dago. Disney Plus jende askok badauka, batez ere umeak dituzten etxeetan asko izaten da. Berazuk, umerik ez baduzu eta Disney Plus ez balin baduzu, erresa da inguruan umea dauzkan horbait balin baduzu, haren pasaitzekin telesai ikusi alizatea. Bai, bestela friki batzea Disneyena eta kontu hori. Baita ere. Hortxe Imanolengo gomendioa, ez dakit June zuk zure ekarriko diguzu edo nik nerea? Zuk zure. Nahiago zuna nerea. Nerea ere beste telesai bada, baina 2019ko telesaia da, benetan gertatutako egoera batean dago oinarrituta, pertsona baten historia kontatzen du, eta pertsona hori azken egunetan oso, izugarrizko jartzuna eukitzen ari da, gartzelatik atera berri delako. Telesaiak The Act izena du, eta Gypsy Rose Blanchardren historia kontatzen du. Ez dakit ezagutzen dezuten Gypsy, baina, neska hau 1981an jaiotako neska bada, eta lehen urteren batean, 2 urte zituela edo, harrapatu zioten apnea del sueño edo izaten zuela. Eta bere amak, Didi Blanchardek, beldurra handia pasa zuen momentu horretan, eta hortik aurrera Munchausen sindromea deitzen zaiona pairatzen hasi zen. Ezakit badauki zuen Munchausen... Zer da Munchausen sindromea? Bale, kasu honetan da zure kargu dagoen pertsona bati edo azkenean daukazun apegoagatik edo, naiz hain ondo azalduko, bale, naiz medikoa. Baina azkenean zuk sortzen dizkiozula gaixotasun batzuk edo zuk esaten dezula pertsona horrek gaixotasunak dituela, azkenean zure kargu eta guztiz dependiente bihurtzeko. Besteak beraz nolabait engainatu egiten dituzu, gezurretan ari zara, gaixotasun bat garatu duzulako, bada zaintzarekin lotutako gaixotasun bat, ziurrenik ez da? Zaintza lanetan dagoen jendeak edo gehiago pairatzen duena esango nuke. Bai, eta azkenean, kasu honetan adibidez, bere alabari sinistarazi zizkion, milaka gaixotasun ezberdin, bai azukreari izugarrizko alergia ziola hiltzeraino eraman zezakena, gurpildun aholki bat behartzuela zioen eta ibiliziteken pertsona bat zen. Bai edo bai burua rapatuta eraman behartzuela eta milaka gaixotasun ezberdin jarri zizkion bere alabari buruan. Uste dut Goiurik hau ere oso gustoko duela, ze jarri gu, bideo 10 sartzeko apunto nao. Everything I do for her. My mom is my best friend. All she wants to do is keep me safe. Gypsy! Have you been able to confirm the girl's medical history? Which part? Any of it. That's what being a mom is. Never being sure you're doing the right thing, but doing it anyway. With the Children's Division of Missouri Social Services. Bada toxizidade ikaragarrizko sindromea eta harremana, amak alaba gaixo baten edo gaixotasun asko dituen horbaiten bizitzan kokatzen duelako, eta gaixotasun horiek asmatuta azkenan erabat menpekoa den emakume pertsona bat sortzen duelako. Noski gainera, Didi Blanchard amak gaixotasunez gain sinestarazi zion pixkanaka bere jaiotze data aurreratzen joan zen, bera 1981an jaioa zen, momentu batean esan zion 83koa dela, aurrerago 85koa, eta alaba pixkanaka geroz eta helduagoa zela, geroz eta kontzienteagoa hasi zen egiten gauzetaz. Eta esan bezala kartzelatik atera zen, duela aste gutxi, eta zergatik eskizakit spoilerra egin, edo benetan
Gertatutako historia bat da. Goiuri, kartzelatik atera da oraintxe bertan. konta dezakegu, spoilerra da edo ez da. Zaila da askotan neurtzen. Bueno, bitartean, The Act serie hau 2019an argitaratu zen. Joey King aktoresak egiten du Gypsyren papera. Eta momentu horretan Hulun argitaratu zen, baina uste dut orain Prime Videon ere ikusteko aukera dagoela. Begiratuko dugu segituan, eta esango dizuegu, eta bide batez esango dizuegu. Spoilerra dio Goiuri, 10 milioi jarraitzaile dauzka Gypsyk Instagramen. Beraz, esan dezakegu, bera mail egin zuela, menpekotasun hortatik... Kontziente izaten hasi zen momentuan, hasi zen pixkanaka azukera probatuta, ez dute reakziorik... Goiurik dio, mundu guztik ezagutzen du jada historia. Uste dut, Imanol González Gurrutxaga eta biok ezkenuela ezagutzen. Ez egiten ezer, Goiuri ez egiten ezer. Egia da, sonatu nahi dela, Goiuri ongo amorratzen. Nik hau kontatu nizun behin eta ez ezagutzen. Posible da, baina egia esan, ni pixkatez ustean harrapatu nau. Beraz, The Act eta baldakigu orduan, nun ikus daiteken? Uste dut, Prime Videon ikusteko aukera dagoela orain. Prime Videon beraz ikusteko aukera dago. Julenek dio ere ez dakiela ez da erronik. Julenek ere etzekien. Goiuri, zure erromatar imperioa da beraz. Gypsy orokorrean. Gypsy mundua. Ara zein agertzen ari den hemen, gure bideoiaren bestaldean. Goiuri ez eizarandia, gunon! Mikrofona iriki barko duzu? Zela etzaitu entzungo. Gaixo ere saioa egiten, Bai, saio egiten, ezin zuela. Bere imperio romanoa zitzegin nahi dulako. Ez dakit hemen zapabilena, mikrofonarekin konpontzen den edo ez. Hau, Goiuri diote hemendik Spidermanderrek. Joder dio Spidermanderrek, bai beldurra en si, niri olakoek gaizki uzten naute. Bueno, ez da gutxiagorako. Hombre, gaina gero badakizunean benetan gertatutako historia bat dela, ez? Eta pertsona hori orain txibertun, 28 dituela, azkenean bada beldurra sentitzeko moduko. Eta 8 kapitulukoa da, eta azkarrik posten da beraz. Gomenion. Ber Goiurik aurikularrak jartzen lortzen duen, entzuten dugu Goiuri bueltan June zure mikrofonotik, beraz zerbait ez dago horra ginen behar bezala konfiguratuta. Kaixo? Ondo altzara, Goiuri? Ez. Ez horra duda zaude. Ze kontatu nahi duguzu Gypsyren inguruan? Bueno, a ber, naukatxun dituta gai honek. Zergatik. A ber, vale, kontua da. Bueno, Juneko ondo azaldu du, ez? Neska gaixo honek urte asko eman zituen netxean, pentsatuz oso gaixo zegoela, jaso zituen tratamenduak epilepsiaren aurkakoak, leuzemiaren aurkakoak, dena, amak denetarik egin zion, gaixotasun baten ondorioz, gezurretazko gaixotasun baten ondorioz hortza galdu zituen, zen medikamentua etzun behar eta medikamentua eman zioten, eta orduan hortza galdu zituen. Eta gero, spoilerra da, baina eske milioika jarraitzaile dauzka Gypsyk, orduan ezagutuzun chat batean mutil bat, maitemindu egin ziren, eta Gypsyk orduan mutil honekin erabaki zuen, hori, ama hil egin behartzela. Zergatik nago ni flipatzen? Guain Gypsyk kartzeletik atea dalako, eta sortu dalako fenomeno fan, ez dakit, Beatlemaniaren mailako fenomeno fana, milioika jarraitzaile dauzka Instagramen, 100 elkarrizketa eman ditu, liburu bat argitaratu behar du, podcast guztietatik deitu diote joateko elkarrizketak ematera, eta txundituta nago uste detelako oso gaizki bukatuko duela asunto honek. Zer zentzutan? Pertsona hau egon da, 9 urtez kartzelara sartu aurretik guztiz anulatuta bizi izan da, orduan, hasteko nik ez dut uste pertsona hau dagoenik eguneko moduan, ez? Hori da, gaitasun mentalak, ni ez naiz inor diagnostikatzeko, baina pentsatzen dut bizitza guztien bizi izan zarenean, zuk ezagutzen duzuna denean, gaixo egotearena, Munchausen proxy sufritzarena, eta gero 9 urtez kartzelan,
Ba, bueno, ez dakit, egunerokotasunara egokitzeko oso zaila iruditzen zait. Eta gero gaina, zure egunerokotasun hori kartzelatik ateratakoan balin bada, astelenean New Yorkera joango naiz elkarrizketa bat ematera, ez dakit zeinekin. Asteartean Los Angelesera beste batzuekin. Asteazkenean Instagramerako bideo batzuk egingo ditut. Nik uste dut ez dela osasuntsua, ez dakit norbait duen ondoan ari zaiona esaten kontuz edo guazen pixkanaka edo... Zer gertatu da Goiuri mutil lagunarekin? Kartzelan dago. Hori ere... Ados. Bai, orain, Gypsy orain ezkonduta dago, ezkonduta dago bere zale batekin, hori ere arraroa da. Ezkondu zen kartzelan zegoela, norbaitek pelikula ikusi zuelako eta esan zuelako, bai, ama ze historia, eta gutun batzuk idatzi zizkion, eta maite mindu egin ziren. Orduan, ezkonduta... Ja, eski oso estatu batu barra da dena ere. Bai, barkatu. Baina aurreko mutila, kartzelan dago oraindik, ze hori ere asko aipatu da azkeneko egunetan Gypsy eskatu dutenean, zergatik Gypsy atera da eta mutila ez, Gypsyk antolatu zuen hilketa ez dakize, bueno, bere mutil hori perlita batzen, eta aurretik bazuzkan sexu abusun salaketa batzuk, eta gizon hori oso ondo dagoen lekuan dela kartzelan. Hau esan da? Ez dugu zalantzarik egiten, baina ze Kristo esan du Spiderman-derrek, eta nik uste saldi horrek pixka laburtzen duela hau dena. Baina ze Kristo. Ze informazio bakoitza gehitzen zuazten enean, historia korrapiatuago eta flipanteagoa da. Beraz, hortxe gomendatzen dizugu, The Act izeneko lan hau, eta esan Goiuri esan. Bai, gomendatuta The Act pelikula, Mommy Dear and Dearest dagoela Netflixen dala dokumentala, eta azkeneko gomendioa da ez jarraitu Gypsy Instagramen. Osea, ez dezagun elikatu edabideek sortu nahi duten panpin hau pop kulturako hau. Osea, mesedez, ez jarraitu. Ikusi dokumentalak eta nahi duzuena, baina ez elikatu monstru hau, mesedez. Osondo, Goiuri, zoaz jarabe hartzera. Eskerrik asko, agur! Izuek ez duzu ikusi, entzule Goiuri gure bidideiaren bestaldean, oraintxe agurtu eta mikrofona jetxi dugun bezalaxe, 8 ez dula bata esteren atzetik egiten, baina guk bai, eta egia esan, sendatu Goiuri, lehen ere bialdu izugu, besarkada eta muxo handi bat, baina beste bat. Nere gomendioarekin egingo dugu aurrera, ondo baderitzozue, eta hemen ere spoilerraren beldur badago, baina hau ere egiazko historia batean oinarritutako filma da, eta hauxe trailerra. As I said, they have been issued an ultimatum. Aircrafts are on standby and ready to launch an attack. Bilera honekin hasten da pelikula, iaia, eta hor, holandar batzuk badaude, nazio batuen erakundearen kasko urdinen general bat dago, esan ez, lasai, ultimatum bat eman zaie, eta esan zaie, pauso bat gehiago ematen badute, gure hegazkinek bombardatuko dituztela. Balkanetako gerran kokatzen den gatazka da, protagonista oraintxe telesaian, trailerrean ikusten ari zareten emakume hori, Aida, eta hortik pelikularen izenburua, Quo Vadis Aida. Esan da bezala, ez da pelikula berria, baina plataformetara ez da duela inbeste iritsi. Bere garaian aipatu genuen hemen, hain zuzen ere Oscar sarietarako film atzerritar honenaren sarirako egontzelako nominatuta, eta hortxe ikusten ari garen emakume hori, Aida itzultzaile bat da. Bosniarra da, 1985ko uztaila da, eta Aidak nazio batuen erakunderako itzultzaile gisa egiten du lan Srebrenica izeneko hiri txikian, eta Srebrenicako sarraskiaren inguruko pelikula da, horregatik diot, neurri batean, spoilerra egina dagoela pelikula nolabait historikoki kokatzearekin. Eta nik bai gomendatzen diot entzuleari, animatzen badira pelikula ikustera, pelikula gogorra da, oso pelikula ona, esango nuke,
kontestu historiko pixka bat ardezatela. Ze uste dut gaur egun Balkanetako gerraren inguruan ere informazioa pixkat ere dantzan badaukagula. Kaso eta pixka bat bandoak kokatzera, Srebrenitsan dagoen ikustera, garbiketa etnikoaren inguruko informazio pixka bat izatea, nola musulmandar bosniarrak eta txikitu zituzten bereziki, eta gomendagarria da. Eta kontua da, Serbiar armadak herria okupatzen duela, eta bere familia, aipaturiko Aida honen familia, antxe dago, jende mordoaren artean, baina Aidak informazio asko dauka, eta jakin badaki pixkanaka, pertsona horiek akaso ez daudela oso egoera seguruan. Informazio horrekin eta negoziazioetan parten hartzen ari den bitartean, poliki pelikula tentsio ikaragarrira azten doa, eta antxe doa kontatzen, ipatu dudan Srebrenitxako sarraski honen zatitxo bat, Balkanetako gerraren zatitxo bat. Traizioa agertzen da, eta honek nolabait ikaragarrizko gorkotasuna dauka, ze presio internazionale bazegoen Serbiari genozidio hori ukatzeko eskatzen, eta nolabait kokatzen gaitu, ez Gazako zerrendan gertatzen jarraitzen duenarekin. Nazioartean sarraskia hori jasangaitza dela, esan dute politikari batzuk, baina nazioartearen blokeoa, boikota, astean zehar Euskal Herrian izan diren manifestazioetan eskatu den hori, ez da gertatu, eta horre, impotentzia puntu bat, eta bai, nazioarteko presioarekin eta, genozidioarekin lotutako lana da. Jasna Duritxit da, aktore principala, hortxe, aipaturiko lan hori egiten duena, eta interesgarria dare kokatzean nolabait zuzendaria bera, Jasmila Ezbanic, zuzendari bosniarra da, bere lanen artean nabarmentzeko batzuk badauden, niri bere garaian ikusi nuen grababitza, gurera ingelesez iritsi zen, Sarajevo Mon Amour izenarekin pelikula hau 2006koa da, oso lan ona, horrere nolabait, gerraren kontestuan kokatutako lana delako, Jasmila Ezbanitzen lan hau, eta Jasmina Ezbanic, akaso gaur egun ezagunagoa izan liteke, edo nolabait kokatuko genuke, The Last of Us telesaiaren zuzendarietako bat ere bera izan delako. Zuzendari bosniarra, estatu batuetan lan egin duena, ikaragarrizko imaginario cinematografiko interesgarria duena nire ustez, eta bai, hortxe The Last of Us telesailean ere ari duzena lanean. Esan da bezala, nazioarteko zine interesgarria, Bosniar gatazkan edo Balkanetako gatazkan, Bosnia, Serbia, Jugoslavia, Zaharraren gatazkan kokatutakoa, eta benetan gomendagarria, filminen dago ikusgai, beste plataforma batzuetan ere bai, Kuo Badiz Aida, Norazoaz Aida izenburua, eta esan da bezala lan benetan interesgarria. Nominazioa jaso zuen nazioarteko Oscar, pelikula honenaren nominazioa izendapena Oscar sarietan, uste dut BAFTA sarietan ere zuzendaritza onena eta ingeles hizkuntza ez duen pelikula honenarako izendapena jaso zuela, Europako zinearen sarietan ere 3 izendapen jaso zituen, uste dute Independent sarietan, Spirit Independent sarietan ere nazioarteko film honenaren saria jaso zuela, Venezian ere aritu zen, Oker Espaniz Venezian aurkeztu zuten pelikula sail ofizialean, beraz, oso lan ederra, eta horrein aipatu dudala The Last of Us, badakizue The Last of Usen bigarren denboraldia badatorrela, baina itxaron egin beharko dugula. Nolabait, bai estatu dute 2025erako iritsiko dela, aipatu izan dugu, eta batez ere aurten denboraldi hasieran Donostiako zinemaldiaren giroan erreportajea egin genuen, ez dakizuk etzen nuen egin, June, zera Hollywoodeko grebaren ingurukoa, eta horrek ere atzeratu du prozesu guztia, baina bigarren denboraldi hori nolabait ziurtatu dute 2025aren hasiera ingururako espero dela, eta badakigu Vancouverren grabatuko dela. The Last of Us jokoa jarraitzen dutenek jakingo dute Seattle dela hiri garrantzitsu bat jokoaren kokaleko idagokionez, Seattletik oso gertu dago Vancouver herrialde aldatu egiten da, Kanadarako saltoa egiten du, baina horrez zaude kilometro gehiagi, eta nonbait Vancouverren grabatuko dute The Last of Usen bigarren denboraldia, edo behintzat bigarren denboraldiaren zati garrantzitsu bat. Venga, nine de ikusi ja. Bai, gainera, gero eta denbora gehiago pasa, iaia, lehenengo temporada berri ikusi beharko dugu. Nik ez dut ikusi. Ez dut ikusi The Last of Us, Imanol. Badakit oso nadala, badakit telesaia eta bideojokoa oso berdin daudela landuta, eta, gauza guztiak badakizkit, baino ez dut ikusi. Pelikula txekiarrak ikusten ditu. Insultatza zindu zen? Bai, ikusi ja. Vale. Agatzen zean Balentziaga ikusten ordu bat arte, gaur, The Last of Us.
aste guztia guna ez Valentziaga ikusten berrituz. Ez. Vale. The Last of Us ikusi behar dezu lehenengo. Bai, egia esan, nik ere gomendatzen dizute, Imanol, nik, da kostazitzaidan niri lehenengo atal terdi edo, pixka bat, ez dakit, benetan harrapatuko nauen, eta gero, wow, bai. Lehenengo atala agian pixka luze egiten dela, ez azkenean orduta bastantekoa da. Eta ia pelikula baten luzera dauka, eta izan daiteke lehenengo atala agian pixka bat zaila egitea, baina nik egia esan berdet, bai ikusteko eta, irudi aldetik asko gustatu ditza dela, eta bi aktoren artean dagoen harremana ja bakarrekan ikusi eta bideoak sare sozialetan horrek ja lotu behar zaitu. Bueno, hori da, The Last of Usen arrisku nagusietakoa da, spoilerra sare sozialetan egiten dizutela etengabe. Dena kontatzeko joera zegoen sare sozialetan, baina bai, eta, beste gauza bat, The Last of Usen soinu banda ere magikoa da. Orain ez zaitet hortzen kompositore honen izena, baina hitz egin genuen honen inguruan, musikari oso ezaguna da, ikaragarrizko Gustavo Santaolaia da The Last of Usen musika egin zuena. Ez da entzuten ari garena, telesaiaren zatietako bat da, baina benetan hor 12 sokako gitarrarekin edo laudarekin, ez da izarkin egin zuen oso gauza interesgarria. Beste baterako utziko dugu, baina The Last of Us badator, eta aldi berean urruti xamar dator, beraz hortxe beste jaipa edo egiten hasiko garena, baina Imanol bezala ikusi ez baduzue, benetan bada, gomendatzeko moduko telesaia, eta akaso hasieran koste egiten da, batez ere inguru postapokaliptiko horietan ohituta ez bazaude. Akaso, ez dakit, zombien bideojokoekin edo zombien pelikulekin eta horrelako giroetan pixkat ohituago bazaude, erresago egingo zaizu, eta nire kasuan ez nagoela ohitu egi, pixkat hasieran izan arraro xamar. Nik esan behar dut, barkatu, spoilerrik egin gabe, baina dala pixka bat Juego de Tronosikin bezala, bazpadare ez hartu kariño askorik jendeari. Bazpadare. Bai. Baina hori da, xerarma pixkat. Bai, bada. Nek esan behar nuen, egia da, azkeneko urtetan, zombiak igual saturatugi gelditu zaizkigula, kultura kolektibo ontan, ez? The Walking Dead eta inkluso Juego de Tronos baita bauzka zombi pintzela guzti horiek, eta nik uste ikuslea modu batea igual aspertu dela, baina egia da The Last of Us ja lehenagotik ezaguna zala bideojokoagatik, eta horrek eukidula bere arrazoia jendea erakartzeko. Baina ni behintzat ez nahu. Nola nik bideojokoan un ezagutzen, eta, ezagutu bai, baina nola nik inoiz ez deten jolastu bideojoko hortan, neukan apego pertsonala hori. Batire, Emanol, nik gomendatzen dizut ere, eta zinematografikoki uste dut interesgarria egongo zaizula, efekto berezien erabilera ere flipantea da, eta erronka nagusi horrelago telesail batean mundu postapokaliptiko hori nola landu, nola irudikatzea izaten da, eta, egia da, ez dakit, boligrafo honarekin erresidazten dela, eta hemen diru asko dago proiektuaren atzean, baina diru hori baliatuta dago, eta gero intrahistoria txiki batzuk ere badaude, beste etxe horretan inguru abandonatu batean bizitzen bikotearen, ez da gogoan duzun, June? Eta batzutan, ematen du gogoa, historiardeik spin-off bat egin, eta miniseri bat egin dezaten, ez? Olako... Bai, olako telesaia askotan gertatzen dira, ez? Batean kontatzen dizute historia txiki bat hor, eta esatezu, kontatu nazu gehiago eta egin horren inguruan. Baina, lehenengo egin bigarren temporada, eta gero horri. Eta gero egin, ez da? Hau bai, The Last of Usen sarrera musika. Gustavo Santaolaiaren artelana. Imanol González Gurutxaga eskarrik asko gaur ere gurekin bat egiteagatik, eta datorren astelenean gomendio gehiago, nik ere badauzka dagoeneko pentsatuta ez, badago mediometraje bat hor zerarena, Wes Andersonena ikusi gabe nukena, eta dagoeneko Netflixen ikusgai dagoena, Roald Dahlen ipuin batean oinarritua. Ikusi duzu? Ez, baina egia da ikusi ditutela, esneatu diala Wes Andersonekin ditun korto dexente, igual esango nuke 3 o 4 esneatu diala, eta baina ez dut demora aukik. Iaia monografiko baterako mango digu horreki, Akaso, astele matartu behar dugu Wes Andersonentzat. Zaindu, Imanol? Zuei.
Junior Mateti Barguren printzipioz, datorren astelere arte, lehenago ikusten ez pasaitu gurean. Bai, datorren astelene arte esango eto ingoz. Entzule, gu bagoaz zaindu asko eta The Last of Us telesaiaren Gustavo Santaolallaren musikarekin bagoaz aurrera. Bagoaz aurrera, ez bagoaz agurtzera. Informazioaren txanda orain hemen naiz irratian eta gu bihar goizeko 10:05 izango gara. Bueltan plazer baduzu hementxe, bigarren kafean. Zaindu asko, agur! Keep calm and bigarren kafea.